Jiménez Rico, en esta película Vestida de azul abordas un tema realmente difícil y además se da la circunstancia de que los protagonistas son personajes que interpretan en el cine lo que les ha ocurrido en la vida real. Cuéntanos un poco la película. Sí, a mí me interesó un poco indagar sobre el mundo del transexualismo, indagar un poco sobre el mundo de estos seres humanos que en un momento determinado de sus vidas, estos hombres, deciden convertirse en mujeres. Y la forma mejor era no escribir un guión y contratar unos actores y que lo hicieran, sino meterme en sus propias vidas, meterme en sus intimidades, en fotografiarles, seguirles, escucharles, rodarles y que fueran ellos mismos los que vivieran su propio problema. Y eso es Vestida de azul. ¿Cómo has visto el producto? Yo lo he visto todo fenomenal, una producción muy bonita, hemos dicho toda la realidad de la vida nuestra, y yo estoy contentísima y admiro a este pueblo de San Sebastián porque mis abuelos eran de aquí, de la parte de San Sebastián, de Tolosa. Yo soy arana del primer apellido y me siento también en que sea andaluza, un poquito vasca, nada más. ¿Os costó mucho el rodaje, el trabajo como actrices? Bueno, sí nos costó un poquito porque tuvimos muchas horas de trabajo y aparte de eso, no sé, es mi primera película que he hecho y estoy muy contenta, tanto con este director que es Jiménez Rico, que es maravilloso, con Teo Escamilla y mis compañeras. Muy bien. ¿Qué acogida habéis visto en el público? Fenomenal. Yo, por ejemplo, me he dado cuenta que la gente se ha dado cuenta que somos nosotras, Josep, Loren, Eva y Nacha, simplemente eso. ¿Se ha cumplido un poco el sueño de hacer un producto artísticamente bueno, informar, etcétera? ¿Es un sueño que se ha cumplido? ¿Cómo lo veis? Bueno, de eso estábamos seguras, puesto que el director y el productor eran unas personas maravillosas en ese trabajo. Y estábamos seguras de ese éxito en cuanto a realizar la película. Me ha parecido fenomenalmente realizada, es un mundo que me ha dejado asombrada por la realidad de él y al mismo tiempo pues entristecida, ¿no? Porque me parece que esta gente no es nada feliz. Antonio Jiménez Ricos ha hecho realmente ha conseguido una ambientación, por supuesto, claro, de la realidad, ¿no? Y lo ha conseguido, porque a mí me ha impresionado la película, es algo realmente impresionada. Me ha gustado mucho la película y lo que más me ha asombrado es cómo ellos como intérpretes se han abierto, digamos, es decir, no están interpretando un papel, están interpretando su propia vida y a mí es lo que más me parece más admirable, aparte de la sensibilidad de Teo Escamilla y de Jiménez Rico para llevar a la pantalla estas imágenes que hemos visto. Son bastante estremecedoras. Gracias. Bueno, a mí me ha gustado muchísimo, mucho. Y es un mundo que desconocía absolutamente y me ha interesado muchísimo. Además me he emocionado al final, o sea, me han gustado muchísimo los personajes, están muy bien. ¿Y a ti? Parece una película fantástica y la fotografía de Teo excepcional como siempre y lleva muy bien el documental mezclado con la ficción, parece un producto excepcional, sí, muy bien. Hola. Hola, ¿qué tal? Bienvenido. Kaixo, zer moduz ongi etorri guztiok. Hau elkarrizketa bat izango da.
Vestida de azul, da aipatuko dugun lana, 1983ko zinemaldiko trans oroimena eta aktivismoa. 40 urte pasatu dira estreinaldi hartatik, eta aurki Veneno telesaila ere estreinatuko da. Eta horretaz hitz egingo dugu gaur 4 kide izango ditut alboan, Julen Zabala, filosofian eta hezkuntza zientzietan lizentziaduna, Euskal Herriko Unibertsitatean, liburuzaina, unibertsitate horretan eta egameko militante, Euskal Herriko sexu askemenerako mugimendua. Ian de la Rosa, zuzendaria, gidoilaria, Veneno telesaileko gidaria, Farrukas, XX, lanetan ere lan egindakoa. Valeria Vegasen papera egiten du, Ellas, Poliamor para Principantes, Bienvenidos a Eden proiektuetan parte hartu du, eta Natxa Sánchez aktivista bat da, LGBTQIA+ kolektiboaren realitea iradokitzen duten dokumentaletan lan egindakoa da, arlo horretan aktivista baita. Zurekin hasi nahi nuke, Natxa? Irudi hauek ikusi eta gero, ze oroitzapen dituzu? Ze oroitzapen etorri zaizkizu? Estreinaldi hartaz gogoratzen zarenean, zinemaldian estreinatu zirenekoa, oso hunkigarria, batez ere jakinda gainerako neskak ez daudela. Parte hartu zuten neska horiek jada ez daude. Nik beti goratu izan dut, baina hala ere berriro ikustea, proiektatu horretik esan dizut, ez da zer ikusiko zen, ez? Bai, oroimen ederra bikaina daukazu. Baina, 40 urte eta gero ikustea, berriz ikusi gabe neukan, hunkigarria izan da, triste xamarra, esan dudanagatik, ze beste neskak ez daude gurekin. Prentsaurreko batean, elkarren egin batzuk, parte hartze batzuk egon ziren, nola gogoratzen duzu ikusleen erantzuna? Bai, prentsaurreko bat egon zen, goizean, eta arratsean estreinaldia izan zen, dokumentalaren estreinaldia. Prentsaren kritikak ez ziren oso onak izan. Publikoari gehiago gustatu zitzaion prentsari baino. Prentsak ezin zuen sinetsi, han ikusten ari zirenan, guk ere ezin genuen sinetsi. Gure bizitza, gure bizimodua zer nolakoa zen azaltzen ari ginen jende guztiari, eta horreko ondorioak izan zituen. Edo zer gauza deitzen zituen kalean, politena bonita izango zen. Baina humilagarria, tu egin, batzuek autografak eskatu ere bai, ze, behar bada gorazten zenien, aukerarik izan ez zuten jendea, denetik egon zen. Eta gero, estreinaldiaren gauean, dokumentala amaitu zenean, argia itzali zenean eta loko batean argi kainoi bat atera zen pantailatik, eta gure balkoia argizatu zuen, eta ia negar egin nuen. Barkatuko diazue, jendea atzera begira jarri zen, guri begira jarri zen, 10-15 minutuz txalo egitera, harrigarria izan zen, inorrez izatetik txalo hori jasotzera, pauso garrantzitsua izan zen guretzat. Qué hermosa, Nantxa, gracias. Ze ederra, Nantxa. Mila esker hemen egateagatik eta zure esperientziaren berri mateagatik. Julen, zer esan dezakezu Donostiarra zaren aldetik, militantea zaren aldetik, 83ko kontestu edo testu ingurutu hartaz? Nik atzera egingo dut. Nik egamen 79. urtetik aurrera parte hartu dut, eta urte horretan Francis erail zuten errenterian. Orain ez dakit nola dituko nioken, baina transformista bat zen, orduan travesti deitzen zitzaien. Azken ikerketaren arabera, badiru transformistagoa zela travesti baino, baina tira, erail egin zuten, 79ko uztailean, eta horrek aldaketa bat ekarri zuen Egam taldera. Jada osatua zena, urte horretan bertan, pixka bat lehenago.
Bilbon eta Donostian ere, garai horretan bildu ginen batzuk. Eta aldaketa handia ekarri zuen dokumental hark. Ikusita nola agertu zen gaia prentsan, ez? Ze polizia nazional batek akabatu zuen diskoteka batean, Errenterian, azken orduan, eta prentsak esaten zuen, emakumez jantzitako gizon bat erail zuten transfobia betean geunden, ez da, oso gogorre zen transfobia gune hartan, eta orduan Donostiako taldean zerbait mugitu zuen horrek, lehenbiziko aldiz kalera atera nintzen, gehiak, lesbianak, hurrengo egunean, uztailaren 11an Errenterian, eta gero Donostian lehenbiziko manifestazioa egin genuen gai les ikusgarritasuna izan zuena. Hortik aurrera urtero egin dugu manifestazio bar Frantzisen oroigarri eta oroimenez. Hortik aurrera hedabideetan ateratzen hasi ginen, ikusgarritasuna handiagoa eskuratu genuen, eta horren ondorioz zinemaldiarekin harreman bat sortu zen. Deitu egin ziguten, zinemaldian bazegoen sail bat, Barrios y Pueblos izenekoa, eta zikloetako batean, feministek parte hartu zuten, eta beste bat enkargatu zioten Egami, 3 film proiektatu ziren, La Flor de Otoño, hietako bat, eta besteren bat. Lasarten, eman ziren filmoiek, eta Egameko jendea hurbiltzen zan, elkarrizketetara. Orduko marikak eta boluek baita ere harreman handia geneukan zinemaldiarekin, ze orduan Victoria Eugenian egiten zen den atzegon kursalik, eta Guria taberna, orain kafetegia dena, zen gure topagunea. Han elkartzen ginen Egameko kideakan egiten genituen gure bilerak. Eta arratsendean, ambienteko jendea bertan biltzen zen. Eta orain Victoria den horren azpian bazegoen areto bat, eta benetako ambienteko lehen lekua antzegoen Lagotera izenekoa. Gehiokan elkartzen ginen. Eta zinemaldian movida handia goten zen. 79 hitz egin dut beraz. Zer gertatu zen geroago 82an, zinemaldiaren estreinaldian Querell eman zuten Fassbinderrena. Fassbinder hilberria zen, eta Querell filma horrekin hasi zen zinemaldia, eta benetako eskandalo ekarri zuen horrek. Zergatik, 82an, lehendakaria Carlos Garaikoetxea zen, eta kultura ministroa Soledad Becerril zen UCD-koa lehen emakume ministroa transizioan. Eta biak hasi ziren Querell film hori ikusten, eta, en fin, ez zioten eutsi, ez dakit, 10-15 minutuz geldituko ziren, gero ja alde egin zuten. Zergatik kontatzen dizut hori? Ze, 83an, Vestida de Azul hori proiektatu zenean, Querell, Barrios y Pueblos ataletik pasatu zen, film hori, hobeto esan da, erakutsi zuten, eman zuten, ezta? Nik ez daukatu gogoan nor, baina argi dago zinemaldiko antolakuntzan geneukan infiltraturen bat, ezta? Argi eta garbi, alegia, garai hartako Eloi de Glaiseren filmak, askotan etorri zen Eloi de la Iglesia, filmak hemen estreinatzera. Hori izan zen testu ingurua, ez? Horren berri eman nahi nizuen, ez? Egia da, prentsako kritikak natxak esan duen bezala, ez zirela honak izan, nahiko txarrak izan zirela, baina jendeak oso ondo hartu zuen. Kontuan izan behar duzue, garaiko zinemaldiak ez zeukala zer ikusirik orain 40 urte geroago den horrekin, ez da? Une hartan, 83an, zinemaldiak A kategoria galdua zuen, eta beraz transizio egoera batean zegoen,
berregiten ari zen zinemaldia bera. 83ko abuztuan Uholde famatua gertatu ziren, batez ere Bilbon, baina baita Gipuzkoan ere. Beraz, garai nahiko iluna izan zen, ez? Baina horrelako filmek, horrelako beste bultzada bat eman zioten. Hori daukat nik gogoan. Lola, Ian, zuek ezagutzen zenuten filma proiektuan implikatu horretik edo telesailetik ezagutu duzue? Egia esateko nik Venenon ezagutu nuen, Valeria ezagutu nuen, erabat harrituta, liluratuta geritu nintzen Valeria Begaren irudiarekin, kolektiboaren alde egin duenagatik, berari esker nago ni hemen. Eta filma mainstream munduan dago, ez? Ia deskalagotua zegoen film hau, baina bera berreskuratu egin zuen, ikertu egin zuen, eta altzuen guzti egin zuen berreskuratzeko, bizi berri bat emateko, balio bat emateko, aitortza bat emateko. Ze emakume haiei gauza asko agindu zizkieten, baina gehienek ez zuten ezer lortu. Venenon, bai, ikertu nuen natxarekin maitemindu nintzen, benetan ore handia da haren ondoan egotea, historia egin baitu diskurtso onenetako batekin. Eta horren ondorioz ezagutu nuen. Horrek jarraipen bat izan zuen, eta gu zorioneko gara, ze gure telesaila, maitasun handiarekin, egin ahal izan dugu gure kolektiboari buruzko historia kontatzeko, ez bakarrik Veneno edo Vestida de Azul, beste asko ere badira, eta ibilbide luze baten abiapuntua izango dau. Heroi moduan agertu nahi dugulako, gure istorioek merezi baitute kontatzea. Eta benetan oso zorionekoak gara, hemen egoteagatik. Ze ondo, Ian, nola izan zen dokumentazio prozesua zuzendaritza edo zuzendari lan hori egiteko telesailean? Ni Venenoko gidoilari izan nintzen, eta Bestidaseko atal bat ere gidatu nuen. Eta, antzeko zerbait gertatu zitzaidan, Kristina Ortizen nuen ezagutzen, bai, ezaguna egiten zitzaidan, ni, neu Almeriarra naiz, orain ezagutzen dut bere bizitza osoa, ez? Baina Bestidasekin gauza bera. Nik enuen dokumentala ezagutzen, ez zegoen ere erradarrean, eneukan gogoan edo buruan. Eta horrek pentsarazten dit, zenbateraino garen, zenbateraino ez dugun ezagutzen transen historioak, ez? Eskerrik asko testu inguru hori hain argi marrazteagatik, enuen urrutitik ere ezagutzen, eskerrik asko. Eskerrik asko hemen zaudeten beste hori ere. Basamortu batean oinez goazela dirudi etengabe, ez da? Hasierako elkarrizketan jendeak esaten du, konturatu naiz jende hau nola biziten, eta gerora zer gertatu den ezagutuko ez bazenu, pentsatuko zenuke, zerbait aldatu zela orduan, zerbait aldatu zitekela. Ez, 40 urte gerogo, Valeria Vegasek etorri behar du, irabat aztuta zegoen zerbait berriro azalera ateratzera. Ni trans pertsona bat naiz, baina enun ezagutzen, eta galdetzen duzu, baina zer gertatzen da? Zergatikan hartu du distira horrek, une batean, ez? Jendeak onartu du, baina kritikak baztertu egin du. Horregatik gertitu da baztertuta? Politikoek erabaki bat hartu ez dutelako hor? Non daude pertsonia transak? Trans pertsona maskulinoak non daude? Natxa galdetu diot lehen. Zure garaian, Bestidas egiten zenutenean, zeuden emakume transak? Eta erantzuna izan da, bai, hiruzpalau egongo ziren, eta beti gurekin egoten ziren, baina ez zitzaien igartzen, ez zegoen ikusgarritasunik. Eta, horrek bere horretan jarraitzen du, bere horretan dirau, egun ere. Nire ustetan, arazoa zen, ez zen ikusgarritasunik ez zeukateni, baizik eta jende gutxi zegoela kontatzeko gai zegoena. Gure kasu oso ezberdina zen, ez gu borroka egin behar nuen kontatu alizateko, lanean jarraitu alizateko, aurrera atera alizateko. Horregatik, gizon transak oso gutxi ikusten ziren.
errazagoa zitzaien bizitzea, lan egitea, baina guretzat ez, guretzat etzen erraza horregatik gehiago ikusten gintuzten. Egon bazeuden, baina oso mantso egin zuten bidea. Bueno, hori gertatzen da gaur ere. Ez dakite... Babestuago dago. Ez dugu hainbesteneko indarkeria sufritzen kalean, ez da? Behar badanik gai itxura izango du, baina inok ez du pentsatuko trans naizenik, ez da? Baina zuen kasuan, bai, ez da? Bai, gu garai hartan asko ateratzen ginen, ez? Eskandaloso xamarra ginen, zoragarri, ez da? Bai, realista izan behar dugu. Nahi genuen jende guztiako ikustea. Eta ikusten gintuzten, baita poliziak ere. Bai, polizia gehiena, ez da? Gehien ikusiko zintuztenak. Bai, baina hortaz harago, barkatuko diazu, galdera etortzen zait berriz ere, baina ze gertatu zen, zuek preseundetenean, ez gauza kontatzeko, eta beste asko ere, bai, bueno, horraino, esango dizut, gu dokumental bat egiten hasi ginen, baina ez ginen konturatzen, ez ginen ohartzen zer egiten ginen, eta, bueno, bai, burua bete ziguten ideiaz, baina gero horiek ez ziren errealitatera etorri. Beste batzu ez zieten aukerarik eman, 5-6 lagun eskatu zituzten dokumental bat egiteko, egin zen, baina ez genuen pentsatu egiten ari ginen horretan. Ikusgarritasun bat izan zuen, bolada batean, baina geroraztu egin zen. Kritikak oso txarrak izan ziren, zoro moduan hartzen gintuztelako. Gero Lorenen komentarioak, oharrak, goi gizarteari buruz. Jimenez Ricok nahi zuen hori egin zuen, ezta? Ikusgarritasuna eman nahi izan zion txarra zen horri, ez? Neurri batean. Guk ez geneukan gidoirik. Etxegon gidoirik Vestidas de Azulerako. Egunez egun lan egiten genuen, eta hainbeste filmatu genuen, 6 film atera zitezken handik, dena filmatzen baitzuen. Etxera etortzen zen, gozatzen ari ginen, hori filmatzen zuen. Josepen etxera joaten zen, eta haien guraso ikusten zituen tabernan, hori filmatzen zuen. Rene pelukerian, hilapaindegian, filmatu egiten zuen, dena filmatzen zuen. Eta material itzela zeukan, material asko zeukan, baina aukeratu zuena, bueno, oso modu argian aurketu zuen. Vestidas de Azulek ez zuen arrakastarik eduki, baina beste bere lanak bai, Baina pikardia hori bilatu zuen. Niri borrokan, norekin eta Elizarekin, bai, ez dena hori mitikoa da, bikaina da. Bueno, orduan, nor kontrolatzen du errelatoa, narrazioa? Berak kontrolatu zuen errelato hori, baina garai hartan zu bezalako jendea etzen ikusgai gertatzen gu bai, gu asko ginen, baina arazo asko genuen lan egiteko, eta gustukoak ez genituen gauzak behar izaten genioen, edo artista zinen edo puta zinen, eta putatarako ez du edo normalio ez da artistetarako ere, putatarako eta beste gauza batetarako, artista izan baldin baduzu, lanik ez baldin badaukazu, bueno, puta izan behar duzu, etzara hortik aterako. Guk lan egiteko beharra geneukan, lana behar genuen. Transexual asko dago, 1000 gauzatan lan egin dezaketenak. Ni dekoratzailea naiz industriala, titulua hortan daukat, baina ez dut inoiz lan egin. Eta betoa jartzen ziguten, lanera joateko, jakina, bularragerian, baita Espainiak ere, ez zintuzten hartzen. Bueno, eta nola izan zen errealitatera bueltatzea zinemaldian egon eta gero, ez? Zinemaldian eta zinemetan estrenatu ondoren. Bueno, ni itzuli gabe nengoen, Donostiara, eskerrik asko, gonbidatzagatik. Bueno, bai, bueltatuan nintzen, baina beste gauza batzuk egitera. Proiektuan daudenak, ikusiko dituzue, baina oraingoz ezin ditute aipatu. Eske ezin dut jarraitu. Ze Vestidas de Azul gaian ezin naiz hartu, ez daukat baimenik,
proiektu horretaz hitz egiteko, zoragarria baita. Valeria Vegasek azkenean bere liburua idatziko duela uste dut, ezta? Hala uste dut. Acerca sobre el que usted... Tira, nik uste dut arazo bat dagoela dokumental honetan, tarteka. Hada, persona batzuk agertzen dira, kaleko personak eta pertsonaia bihurtzen ditu. Eraldatu egiten ditu, eta gero ez dago akonpainamendurik. Hor estrenatzen da, dokumentala, eta ez dugu ikusten bizitzara nola itzultzen diren persona horiek. Eta hor suposatzen dut lotura bat sortuko zela, eta ez dakigu zer gertatuko zen urteekin. Tira, gu ez ginen inor, eta oraindik ere ala jarraitzen dugu, gutxienez nire kasuan ala da. Baina, eduki dugu aukera bat, hau erakusteko. Eta nik uste dut hori buruan genuela, hau da, beste gauza batzuetarako deituko gintuztela, seriak egiteko, baina nik uste dut betatu egin gintuztela, etzen inor gogoratu gurekin, ni atzerrira joan nintzen bizitzera, ez nuen ezertarako aukerarik izan, baina honek ez zuen oihartzunik izan, gerora etzen beste ezer izan guretzat. Geroz, nor bere bizitzara itzuli behar zuen, behar bada hori porrot bat izan zen, ez dakit. Niri serie batzuk egiteko deitu zidaten, serie garrantzitsuak izan ziren. Baina Vestida de Azulekin gertatu ondoren, nik pentsatu nuen, ez naiz, berriz ona sartuko, barkatu, baina gauza bera gertatuko zait. Ni porrot batetik nator, telebistako edo zinemagintzako porrot batetik, baina porrot batetik nator, eta bai, hemen apustu fuerte bat egin genuen honen alde, eta gero ez zen egon arrakasta artistikorik. Niri asko gustatu zitzaian, nire dokumentala, hori ikusten dudanean hori sentitzen dut, eta egin nuen ahal izan nuen guztia. Baina ez zen egon arrakastarik, eta honek ez zuen izan oihartzunik. Honek arazoak bakarrik ekarri zizkigun. Hori horrela da. Bai, ulertzen dut, orain badugu trailerra, Vestidas de Azulekoa, Venenoren azken temporadako ere bai, eta hemen ikus dezakegu, eta aipatuko dugu gero. Oye, una cosa, chica. ¿Se acuerdan de la película esta de Vestida de Azul? Sí, ya nadie lo ve. ¿Sabes cómo podría dar con alguna de ellas? Es que eso hace tanto tiempo que muchas tienen que estar muertas. ¿Tú por casualidad no sabrás que fue de una de ellas? No voy a hablar de nada contigo. Solo dime si está viva, por favor. Te dije que no quería hablar de Ya, nada. van a hacer solo un par de preguntas. Lo siento. Estoy perdida, mamá. Tú estás dando voz a mucha gente que nunca la tuvo, cariño. Que lo de Cristina fue un mega éxito, estoy seguro que también. Perdona. ¿Estás buscando a René? Creo que a lo mejor te puedo ayudar. Yo conocí a la Loren. Apunta, apunta. Sé que hay una historia ahí. No puede quedar en el olvido. ¿Te imaginas entrar a un sitio y ser una mujer más? Tienes que intentarlo, hijo. Hazlo por tus padres. Para nosotros no es fácil que ningún hombre nos quiera y que nos respete. Hola. ¿Nos conocemos? No entiendo cómo no te da pena tirar la basura todos estos años, Miguel. ¿Cómo no me va a dar pena? ¿Verdad que no quieres ser madre? Y si no quieres ser madre, tenemos que respetarla. Quiero ser madre por haber tenido una madre como tú. No dejes de ser tú. No sé qué habría sido de nosotras sin ti. ¡Invertido! ¡Satán! El día de mañana te vas a tragar tus putas palabras, ¿sabes por qué? Porque me vas a ver ahí fuera triunfando. ¿Otro libro? Sí. Ay, Dios mío, otro libro. Bueno, increíble que el tráiler termina con ellas... Eta trailerra, Donostiako iriste horrekin bukatzen ikusten dugu, izugarria da, ez da? Nola sentitzen zara hori pantailan ikusita berriz? Pozik, nola sentituko naiz ba? Eta gainera bizitza dut, biziri nago hori pozgarria da. Nola sentitzen zarete zuek lan garrantzitsu hauen parte izateagatik? Gure komunitaterako oso garrantzitsuak dira, gure
aurrekari kuirrak ere aldarrikatzen dituzten obrak dira. Nola sentitzen zarete? Oso zortedun eta privilegiatu sentitzen naiz, eta gainera honi esker hasi egiten naiz, eta gehiago jakiteko gogoa ere sartzen didaten lan hauek bai. Ni ere bai, suerte honeko sentitzen naiz. Hau izan da, hau bezalako emakumeei esker, eta beste emakume horiei guztiei esker, eta espazio seguru bat sortzen ari gara guretzako, edo datozen neskamutilentzat erreferenteak izan ditzatela, eta ikus dezatela beren istorioa kontatzeko mokoa direla, istorio ederrak direla, eta lekua dutela, gizarte honetan, ni txikitan horrela sentitzen nintzen, inork ez ninduen ulertzen, eta beraz, hau oso garrantzitsua da, benetan, sororitate sentimendu bat dut, eta ahaldunduta sentitzen naiz. Eskerrak ematen dizkiot bizitzari beti. Ze gauza ederra. Bai, telesail honek ikusgarritasun trans handia du pantailan, baina kamararen atzean nola sentitu zarete produkzioan eta hainbat departamentutan ekipo desberdinek hartzen dute parte, nola sentitu zarete? Bai, kameraren barruan, zein kanpoan, espazioa erabat seguru izan da trans komunitatearentzat, persona dago departamentu bakoitzean, eta gauzak zaindu egin dituzte. Egon dira hitzaldiak, kontzientziaziorako, informaziorako, genero aniztasunaren inguruan, departamentu bakoitzerako. Beraz hor, denok sartzen dira informazio guztiarekin, gauza guztiak ongi ezagutzen dituztela. Eta gu horrela ikusten gaituzte, ez gaituzte arrotzat hartzen, ez gara arrotzak, batzuetan horrela tratatzen gaituzte, gizartean, alienígenak bezala tratatzen gaituzte, eta hor, intentzio positiboak ikusi dugu. Eta hori izan da, erraztasun handiena. Aktoreak, gara zaurgarrienak, ez da? Inoiz egin ez dugunak, hau, hain zuzen ere, eta rodajera sartu garenean, ez gaituzte zalantzan jarri, eta garen bezala onartu gaituzte. Garrantzitsua izan da. Bai, nik uste dut sumak zentzu hortan izugarrizko lana egin duela. Eta hau ez litzateke izan beharra ahalegin bat, baina egia esan hala da, Eta hitzaldiak eta kontzientziazio lana garrantzitsua izan da. Eta hor politika itxi bat egon da, transen inguruan, departamentu bakoitzean persona bat egon da, persona transak egon dira hor, eta honek frogatu du gauzak egin daitezkela. Gainerako kasuetan ere, egin daitezke gauza hauek. Bai, ez da Venenon edo Vestidas de Azulen bakarrik gertatu behar, hau aniztasun guztiekin gertatu beharko litzateke. Oso garrantzitsua iruditzen zait, bai, produktor hauek nabarmentzeak, ez da? Hau da, Natxak esate zuen bezala, zu bere garaian ere, produkzioan ere nola tratatu zintuzten, iruditzen zait hau nabarmentzekoa dela, ikusteko zer nolako horrora bidea gertatu den hor. Tira, entzuleentzat, ikusleentzat, txanda orain, galderari baduzue, altxa ezazu eskua, eta mikrofono bat eramango dizuegu. Hementxe, lehen galdera dugu. Bai, mikrofonoa karriko dizute orain. Mikrofonoa erabili dezatela, bestela ezin dugu inolako itzulpenik eskaini. Tira, pelikularen ondoren, dokumentalari buruz ari zara, ezta? Bai, tira, hor ez zegoen harreman oso onik denon artean, hori horrela zen. Hau amaitu zenean, nik atzerrira joatera baki nuen. Deitu zidaten beste interbentzio bat egiteko. Honek izena zuen Página de Sucesos. 13. kapituluan parte hartu genuen, Vestida de Azuleko neska batzuekin, Vestida de Azuleko neska batzuekin. Eta remana asko oztu zen. Ez diguten ezertarako deitzen. Asko oztu zen, ni atzerrira joan nintzen. Eta gero, itzuli nintzenean, aspaldi itzuli naiz, Galizian bizi naiz orain. Eta proiektu berri batean ari naiz orain, baina bitarte guzti horretan nik ez nekien Vestida Azuleko kideak desagertu zirenik ere. Proiektu berri hau izan dugu, eta dokumentatu naiz orain, jakin dut, lagunaiek desagertuz joan direla, eta neska bat gelditzen zaigu, Josep gelditzen zaigu. Josepek bere kontzeptu aldatu du, eta nahi du errespetatua izatea, beste modu bat du orain hori ikusteko, Jose da.
errespetatzen dugu, ez dugu azten bizirik dagoela, baina gainerako laurak desagertu egin ziren, eta oso baldintza txarretan, gehienak oso baldintza txarretan. Eta haietan zeuden, gertatzen ziren, gauza eta arazoengatik. Eta hori gertatu da. Hori da gertatu zena. ¿Alguien tiene alguna otra pregunta que quiera hacer? Beste galderarik badago? Bai, hangoian bai. No sé si el micrófono que se le puede acercar. Vale, si querés decirle, yo le repito el micrófono, a ver si... Mikrofonoa erabili dezatela. Bestela ezin dugu galdera hori itzuli, Tira, kontatuko dizut. Vestida de azul baino lehenago, Espainian, Bala Lazkona zegoen, komentarista bat zen, eta reportai bat egin zuen. Madrilgo areto batetik egin zuen, Gai Club izena zuen aretoak, eta handik pasatzen ziren, transformista ezagunenak, Espainiakoak, eta transexualetako batzuk ere bai, Jela Brown, tira, garai hartakoak. Eta dokumental ura egin zuten, Alma de Mujer izena zuen, eta hau ikusi daiteke Televisión Espainolan. Ikusi daiteke kapitulua. Eta Alma de Mujer egin genuen Gay Club hartatik. Nola enfokatu zuten? Han agertu ziren transformistak beren ikuskizunean. Elian transformista agertzen zen, baina ordurako transexualak garai hartan travesti deitzen ginduten. Travesti itxusia zen, irain bat zen. Tira, hor hasi ginen kalera ateratzen, klubetara joaten, karabaretetan hasi ginen lanean, eta prostituitzen ere hasi ginen. Eta dokumental horretan, bai, dokumental bat da, alaxe da, Alma de Mujer. Hor, ikusten zena zen, ikuskizunak bazituela beste adar batzuk. Hortik ikusten zen, ada pertsona horiek batzuk emakumez jasten ziren prostituitzeko. Hori ikusten zen. Ni aurkeratu ninduten, eta nik etxetik entrevista bat egin nuen, elkarrizketa bat, eta esan nuen nola egiten nuen lan, non egiten nuen lan, eta hori izan zen enfokea, ikuspegia. Leo Eskamilla eta Antonio Jimenez Rico, Azkonarekin hitz egin zuten, nire kokapena pasatu zioten, eta Vestida de Azul proposatu zidaten. Halaxe gertatu zen bai. Beste galderarik? Nik jakin nahiko nuke hilant, nola izan zen gidoilariaren prozesua, pelikula honetan? Nola gertatu zen idazketa prozesua eta pertsonaiak eratzea? Gidoia Benenon hartu nuen parte. Vestidas de Azulen ez nuen parte hartu gidoilaritzan. Benenon izugarrizko murgiltzea egin genuen Kristinaren bizitzan. Eta ni proiektura iritsi nintzenerako denbora luzea zeramaten lanean, material ugari zuten, eta hor murgildu egin nintzen. Eta beti jarri nuen arreta, gauza jakin batzuetan, gidoilaritzako azpitalde batzu genituen, eta nik bereziki Klauda Kostrafredarekin egiten nuen lana, eta Martin ekin ere bai. Eta oso talde ona egin genuen, oso oroimen onak ditut egia esan. Eta beti arreta jartzen genuen, edo gure helburua zen Benenoren istorioa kontatzea, baina nondik? Leku jakin batetik, pertsonaia oso zigortura ulertzeko moduko leku batetik. Gizarteak zigortzen zuen pertsona bat zela ulertu genezan. Ikusteko nola iristen zen Kristina, nola iristen zen Beneno, bere bizitzaren bukaeran iritsi zen leku hartara. Sorbalden gainetik begiratu gabe eta persona ura erreferente bat zela kontuan hartuta. Hori ukaezina da, erreferente bat zen, eta hori nabarmendu egin behar dugu. Labaizetara esan behar dugu, inolako erreparori gabe. Eta hori izan zen gure jomuga, ezta? Guk serie batean beti teknikoki baduzu gidalerro bat, gidoia idazten joateko, baina hor guretzat garrantzitsua izan zen empatizatzea figura horrekin. Oso eztabaidatsua izan zen persona hura, hila zegoen dagoeneko, eta haren ingurunea genuen, Benenoren ingurunea bakarrik gelditzen zitzaigun. Pakala Piraña zegoen adibidez hor, hitz egiteko prest agertu zen. Gaur egun jainkosa bihurtu dugu, garai hartarako hala zen, baina gainerako konturatu gabe geunden artean ere. Eta hor, bai,
halako zerbait gertatu zen. Kristina Ortiz niretzat nire parte da, nire ibilbide profesional eta pertsonaleko persona bat da, oso zati garrantzitsu bat da. Eta barruan geunden ontzat izugarrizko salto izan zen. Beti mentxatzen genuen, zer gustatuko litzaioke Kristinari, hau gustatuko litzaioke, zer irudituko litzaioke, eta gidoilari gisa burua joaten zaizu, beste munduarekin hitz egiten saiatzen zara, jakiteko, harro egongote zen ala ez, serie honetaz, espero dut baietz. Tira, Valeriaren personaia eratzeko orduan, zer nolako loturak zenituen zure personaiarekin? Tira, Benenon ere gertatu zen, inspirazioa Valerian zentratzen da, batez ere hor liburua sortu zenean, eta baina zati personalean eraiki dute beste ikuspegi batetik, beste realidade batzuk kontatu nahi izan dituzte, hau da, gertatzen ari denari hurbiltzen zaion realitate bat, emakume desberdinen istorioen zatitxoak hartuz, eta hor izugarrizko deliberazioa egin dut, sakona, eta zintzoa, eta venerazio bat, izugarrizko admirazioa dut Valeria bezalako persona batekiko, izugarrizko suertea da, bera kolektiboan izan dugulako, kontuan hartuta gure istorioekin aurrera atera aldi izan delako, gure alde egin duen guztiagatik, eta hor ikusi dugu sormenaren aldetik, adibidez ni neu Lola modura, nik ekarpena egiten dio personaiari, personaia ekarpena egiten dit niri, beraz prozesu bat izan da, eta besteak beste Valeriaren gandik urrutiratu naiz, eta bestalde gidoia idatzi didaten personen gana hurbildu naiz. Autokritikare egin behar dut, hori egin beharra dago. Tira, errelatu transea aipatu dugulen. Hor, ez daude bakarrik personaia trans maskulinoak, hori ikusezinezko elementua da, eta ni orain ari naiz lehen aldiz film bat egiten horri buruz. Iruditzen zait, garrantzitsua dela jauzi bat ematea maila narratiboan eta kontatzeari utzi behar diogu gatazka dela transa den hori. Benenon, egia da, ulertu dezaket hori olarrela izatea, maila historiko batean, estatu maila batean, narratiboki, kontatu dezagun zer gertatzen den. Eta beti emakume trans bat izango da, protagonista hori, azpimarratu nahi dut. Eta iruditzen zait oso ongi funtzionatu duela eta gehiago nahi dut. Bestidasen kasuan, zerbait gertatzen zaigu, analitikoki, akademikoki ikusita, gelditzen zaigu ondar bat, hor, gauzak, Valeriaren personaiaren kasuan ikusten dugu, eta Satxaren kasuan ere ikusten dugu, pausu batzuk ematen hasten gara, eta orain arteko ibilbidetik aldentzen hasten gara. Hau da, transa den horrek badu nortasun gatazkoa bat, baina ez da ardatza izango, baizik eta gehiago kontatuko du egunerokotasuneko kontua hori. Hau da, nolakoa da transitoaren ondoko bizitza. Transitoa ez da happy ending bat, ez da bukaera bat, ez kontrakoa da. Bestela pentsatzen dugu arazoa konponduta dagoela hor, takillo, ez, gero ondorengo guztia dator, nola bizizaren, zer nahi duzu, nola lortuko duzu, nola saiatuko zen, nola lortzen, eta bizitza normal bat, nola izango duzu, batean iraultzailea dirudi, gu bezalako pertsonak, bizitza normal bat izan nahi izatea, seme alabak eduki edo. Eta iruditzen zait, gorputzan istasunarekin lotuta, hori ere beste meloi bada, ireki genezake, noski. Baina urrats txikiak dira, nire ustez oso exigentea izatea da, hau, eskatzea asko gelditzen zaigu egiteko, eta borroka egingo dut horren alde, maila artistiko eta narratibo batean, baina hasi gara hau ikusten. Ni pertsonalki pixkat nekatua nago ikusteaz pelikula hauek, gerozta gehiago badaude, orduan eta hobeto, baina ez dezagun agortu hori nahikoa. Nik uste dut hori gertatzen dela, persona transak oraindik ere ez dugulako gure historioa kontatzen. Oraindik ez gara horrera iritsi, orain hasi gara gure historiaren kontatze hori egiten. Trans alderdia eta alderdi artistikoa biak batzea zaila da, eta horregatik ez dugu orain arte egin. Eta ari gara oraindik ere aztertzen gatazka hori, neskatila batek mutiko izan nahi du, mutiko batek neskatila izan nahi du, eta bai, zoragarri, egin dezagun, osongi, baina jarrai dezagun aurrera.
edo utz dezagun, ez dakigun hori konta dezaten ere. Mesedez, joan gaitezen errelaturik kanpora, guazen errealitatera, eta hortik eraiki dezagun errelatua. Kitxo. Julen, ¿vos querías decir algo? Sí, quería... Julen, bai, Veneno eta Vestidas de Azul adibidez aipatu ditugu. Oso garrantzitsua iruditzen zait, memoria historikoa berreskuratzea. Eta gorputza jarri duten hoiek gogora ekartzea. Gaur egungo parametroetatik hitz egiten baldin badugu, 40 urte pasatu dira filma egintzenetik, hasiera hartatik, eta estatuan 77an jarri zuten martxa mugimendua, kolferekin, koordinakundearekin, mugimendu guztiekin, eta arrezkero denbora asko pasatu da. Baina, ni beti kontatzen dut, kafearekin bezala gertatzen da. Garai hartan, eta gaur egun ere beti eduki dugu kafe hutsa, ebakia eta kafesnea. Eta gaur egun dugu aparrigabea, laktosaduna, gauza batekin eta bestearekin mila mota ditugu. Eta guk LGBTQ, eta nahi duzuen guztia jarriko dugu, eta tras, nire lagun Miguel Martinek esaten zuen bezala, nahi duzuen guztia erantziko dugu. Baina hori gertatu zaigu. Zezarete marikak, bollerak, travestiak, eta besterik ez. Garai hartan ez zegoen alak besterik. Eta transexualtasuna ere zen homosexualtasunaren muga. Eta hori zen muturra. Baina, hala ere, homosexualtasun kondenatu bat, baino etzen. Beraz, zer da garrantzitsua? Memoria hori berreskuratu du behar dugu. 40 urtetan gauzak aldatu dira, eta orain gogoratu naiz, adibidez, 83an, egun batzu lehenago, filma estrenatu baino egun batzuk lehenago, hemen Donostiako zinemaldian, hil zen Okaina. Egun batzuk lehenago, ikusi ezazue, testuingurua, Okaina, izugarrizko transgresioa izan zen, aurretiaz, gai hauetan. Zinemaldia ikusten dugunean, eta irudiak ikusi ditugu, Loren, adibidez, zuzara nagusien, ezta? Tolosarra dela esaten du, ni Tolosarra naiz, esaten du. Eta bai, grazia egin dit. Nik ez duen kokatzen, ez duen ezagutzen, ni Tolosarra naiz. Eta pentsa zazu, zer nolako erreferentea izango zen guretzat, adibidez, 18 urte genituenean, ezagutu izan bagenu. Imagina zazu ze garrantzitsua den historia horiek errekuperatzea. Eta dokumental hau egin zelako, bestela, ez nuen ezer ezagutuko honetaz, dena galduko zen. Izugarrizko atazkak egon zirela eta bai, baina hau berreskuratu dugu, eta horri esker badugu lekukotza hau. Eta hau, gako bat da guretzat, beste guztiontzat ere bai. 40 urte pasatu dira, eta iruditzen zait, garai hartara, begiratu behar dugula, Okainataz gogoratu behar dugula. Ikusiko zenuten, emakume heldu gura, nola agertzen den loretxoa jartzen, bai, mitikoa zen, persona hori zinemaldian, beti hor zegoen, sartzen ziren guztiei loretxoa jartzen, artista guztiei, eta bar, tira, 2 urte, iruditzen zait 2 urte lehenago, 81ean, Vicenta Mestoi, egon zen margolari bat, oso transgresorea, Andoa Indarra, eta pospolinaz jantzi zen, hemen jantzi tipiko bat da, pospolinen jantzia, Euskal Herriko jantzi tipikoa, pospolina ditzen da, eta hala jantzi zen, emakumez jantzi zen, takoiekin, eta gauza bat da beste. Eta gauza bera egin zuen, emakume ark loretsuekin egiten zuen, gauza bera egin zuen. Denei jarri zien pinu adartxo batzuk. Euskal Herri osoa zegoen garai hartan pinuez estalita, hemengo autoktonoa ez den arbola batekin estalita zegoen, industriarako erabiltzen zen zuaitz mota bat, papergintzarako erabiltzen zena, eta uraxe ari zen azten, eta ekologistak protestan zeuden horregatik. Horregatik ekintza transgresore ura egin zuen. Zinemaldia plataforma bat zen, beste gauza batzui ikusgarritasuna emateko, eta jende asko onda dagoeneko mota horretakoa. Urte hartan bertan, izugarrizko zirkoa montatu omen zen egun hartan, Vicenta Mestoi, zegoen pospolinez jantzia, denoi pinutxoa darra jarriz, eta keixu zen, gauza bat eta beste, eta Orkesta Mondragon zegoen, Javier Gurrutxaga, eta disko bat aurkezten ari zen, eta antxe sartu ziren erdi-erdian, Victorio Eugenearen erdian, bestera, eta bota intzituzten, tira. Kronika horiek, ikusten baldin badituzue, gainera ongi jasota daude,
zinemaldiko memoriaren barruan, eta hor ikusten dugu bat egin zutela urte hartan hoiek guztiek. Eta gainera, Eduardo Aroibars antzebilen, eta beste jende pila bat ere bai. Ekintza transgresoreak ziren, bizi genituenak, eta aprobetxatzen zen hori dena horretarako zinemaldian, eta beste gauza batzuetan ere bai. Baina hemen Donostiako zinemaldia benetan garrantzitsua izan zen horretarako, eta memoria hori dena berreskuratzea garrantzitsua da, gertatu zen ura gogora ekartzea oso garrantzitsua iruditzen zait. Ez bakarrik orain egiten diren gauzagatik, baizik eta presio egiten jarraitu beharragatik. Zinemaldia konserbadoreago bihurtu da? Hau kontatzen didazu, eta nik esaten dut, hau non gelditu da, nik hau nahi dut. Pregunto. De verdad te lo pregunto. No, es que quiero decir que si veis... Bai, programazio ikusten baldin baduzu, hau da, nola zen, lehen urteetan, diktadorea hil zenetik, hor hasi zen, movida asko gertatu zen noski, baina zinemaldiaren historia benetan hor ikusten da. Gora bera zituen, punkia zen, bai, punkia zen. Eta horregatik kendu zioten kategoria, eta beste gauza batzuegatik ere bai, zinemaldiak ez zuelako pedigririk, ez zegoelako gauza jakin batzuetara bideratua, gizarte mugimenduak atzetik zeuden, mobide izugarriak zeuden, urte jakin batzuetan, eta gerora normalizatuz joan zen komatxoar artean, eta egonkortuz joan zen, eta gauza batzuk aldatu dituzte, esan duzuen bezala. Gaur egun ez da bat ere punkia, eta horrela da. ¿Alguien tiene alguna pregunta que quiera hacer? Galderarik badago? Bai, atzean badago. Mikrofono erabili dezatela, mikrofonori gabe ezin dugu, galdera hau itzuli. Bueno, creo que lo que quieres saber... Jakin nahi duzuna da, zer pentsatzen dudan nik, okerrezpan abil, hau da, nola latu garen ikusita. Iruditzen zait aldaketa zoragarria dela, bikaina dela. Oraingoz, neskak, gaur egun, aukera dute ikasteko, lan egiteko. Laguntzak eskatu ditzakete, garai bateko laguntza izango zen, paliza jot. Galdera hau sobran geldituko zaizue, eta ikusiko duzu nola aldatu den dena. ¿Alguien tiene alguna otra pregunta? Badago beste galderarik? Bestela horrekin itxiko dugu, eta eskerrak manitut. Pablo Laparra, Irati Presto, artxiboan lan egiten dutenak, mai inguru hau eginda, artxibori ireki egin delako aurten, eta edozein ikertzaile sartu daiteke hango material erabiltzera, zinemaldiaren historian bertatik pasatu diren filmak, Amaia Zerrusa, Elias Kerejeta, zinemaldia, Kauri Siman, Morgan Kreakoa, telebistako materiala aurkitzagatik, Televisión Espainolako artxiboak ere bai, Pastor de Suma, trailerra bidali baitzigun, eta Julen, Natxa, nire lankide guztiei hemen egotegatik, eskerrik asko.